Euskal Hezkuntza Sistemaren inguruko herri hausnarketa abian dugu Eusko Ikaskuntzan. 2019an eman zituen hezkuntza proiektu taldeak hastapeneko pausuak. Zer da orain arte egindakoa eta zein zuen balorazioa? Nik uste dut orain artekoan azpimarratzekoena 2019an lantaldea abiatu genuenetik eta 2021an eunen foroa eginez geroztik, hasteko elkarrenganako konfiantza horretan oinarritutako prozesu bat izan dela, desberdinen artekoa, beti ere Euskal Hezkuntza Sistema orain gaur egun pluralean jokatzen dugun horren bueltan ez, noiz bat akaso singularrean jokatuko duguna. Orduan zubigintza, konplizitatea eta holako hitzak aipatuko nituzkeni. Euskal Herri mailako foroak egin dira eta lan hildo desberdinak jorratu ditugu, ez? Batetik izan da bat espresuki Eusko Ikaskuntzak abiatutako hildoaren baitakoa, Euskal Hezkuntza Sistema baten buruz hausnartzeko, iparraldean, Nafarroan eta EAen hiru eremu administratiboetan ere foroak eman dituena, eta bertzetik gero horri gurutzatu zaio, akaso EAeko hezkuntza lege berriaren karietara Eusko Jaurlaritzarekin egindako elkarlan batez, hori izan dena espresuki segregazioaren ingurukoa. Oro har hori deliberatze foro bat planteatzea, ordura arte ez zegoena, Euskal Herri mailakoa, eta zentzu horretan nik uste balorazio positiboa dela, ez? Bai, eta nik uste dut, batez ere azpimarratuko nuke jendea kontent zela, ez? Eskualde ezberdinetako jendea, usaian gurutzatzen ez diren jendeak, hezkuntza sisteman parte hartzen dutenak, baina arlo ezberdinetan, eta gero kultur munduko jendea, eta beste ere bildu da, eta uste dut jendea kontent zela, gogoetatzea eta Euskal Herri mailako gogoeta bat eramatea, eta azken finean uste dut hortik ateratzen dena dela, bereizten gaituena baino, batzen gaituena indartsua dela, gehiago dela batzen gaituena, herri gisa, ez? Eta hezkuntza sisteman, initzetan jotzen dugu, joera dugu ezberdina den hori azaleratzea, edo frantses kulturak, edo espainol kulturak ze eragina duen guregan, edo gure eguneroko bizipenetan, baina azken finean ongi begiratzen baldin badugu, eta horri izan diren gogoeten ingurutik ikusten duguna da, batzen gaituena gehiago dela, bereizten gaituena baino, ez? Eta zentzu horretan, urrats edo ardatz barkatu importantena, barbada euskara eta euskal kultura da batzen gaituena, eta herri kohesio hori, zutabe nagusi horietan oinarritzen dela. Egindako ibilbideari nola emango zaio jarraipena? Beraz, lehen urrats horiek eginda, nolazbait euskal hezkuntza sistemetatik, euskal hezkuntza sistema bakar hortara edo singularrean gogoetatu nahi dugu, ez? Beraz, eraiki nahi dugun hori, denendako erreferentzia edo baliagarri izan dadin, ez? Eta beraz, erraiten nuen hildotik, euskara eta euskal kultura erdigunean izanen duen hezkuntza sistema bati buruz goaz, ikasleak ere helburu izanen dituena, eta ez bakarrik hartzaile gisa, baizik eta parte hartzaile gisa ere bai, euskalduna arduratsuak eta aldunduak, ingurumenarekin eta konprometituak, eta aukera berdintasuna eskaintzen duen edo bermatzen duen hezkuntza sistema bati buruz joan nahi dugu, ez? Eta hezkuntza komunitateak alduntzen dituena, tokiko gobernantza ere bideratzen duena, beraz, ideia nagusi horiek biziki politak direna, eta denek bat egiten duguna, agertarazi behar ziren ere bai, hori importantea zen, beraz, ideia nagusi horiek nola gauzatzen dira. Zein dira, aipatutako hildo horiek, ze estrategia ezarri behar dugu martxan, eta batez ere, ze estrategia egingarri ezarri behar dugu martxan, edo zer da posible egitea arlo horietan, hori behar dugu hemendik kongresurako bidean, hori landu behar dugu, ez? Eta hortarako, etapaka lantaldeak bilduko dira,
eta gogoetak eginen dira, gauza egingarrietara bururatzeko, eta beharra da norak zehaztasun gehiago emango dizkigu. Ez, beraz, urrek aipatzen duenak, zuzenki ukitzen du edo kurrikulumaren gai potolo guzti hori, eta, bai deliberatu dugu, nolabait kurrikulumak tresna bat emanen ligukela ez, kohesio ze orain helburua kongresuari begirakoa, kongresu osoa horrela planteatuta baitago, bada jendarte eta lurralde kohesioaren inguruan hausnartzea, eta gero gainera gure prozesu, orain arteko prozesuan ere hauteman delakoz, baziren korapilo potoloetako bat nabarmen euskal kulturaren transmisioa eta horrekin guztiarekin zerikusia daukana zela, eta orduan hortaragoaz, orain artekoarekin desberdintasun nabarmena esanguratsua izaten alda, orain arte prozesu deliberatzaileak izan direla, hor kudeatu behar izan ditugu konsensuak eta disensoak, eta horiek gero jendarteratu eta horretan ibili gara, baina hemendik aintzinerakoan horrei gehitzen diogu prozesu deliberatzaileari gehitzen diogu ere ikerketa. Eta hor elkarlan bat izanen da EHU-rekin hain zuzen ere, eta naiz eta egindako foroetan eta bertze unibertsitateetako ordezkari handana ere izan dugun, baina bereziki EHU-rekin olako hitzarmen bat egin dugu, eta ordan prozesu deliberatzailea gehi ikerketa izanen da, beraz ematen ahalko ditugu aintzinerakoan, zehaztapen gehiagokin, eta metodo zientifikoaren berme horren araberako ondorioak eta ere bai ez. Eta hori litzateke igual, aintzinerakoan ez dakit berritasunik edo handiena, ze aspaldi gaia hori bazetorrela edo izan zitekela edo behar zuela izan bagenekigunez, euskara kultura transmisioa, gainera oinordekotzan edo hartzen duguna, oinordetzan eusko ikaskuntzaren historia ibilbidean, ez? Beti izan baita eusko ikaskuntzaren hezkuntzako lantaldean horrekiko kezka bat, eta guk horrei helduko diogu aintzinerakoan ere. Hori da, beraz, hortarako hainbat aditu, aritu eta bilduko ditugu, beraz lantaldeak osatuko dira, eta hori irailaren 30ean abiatuko dugu ibilbide hori, eta beraz, hainbat jende hurbildu zaigu azken lehen fase horretan, eta beraz jende horien gana jo dugu, eta beraz bai Nafarroako, EAEko eta Ipar Euskal Herriko hainbat aditu izango ditugu etapa guztietakoak, lantaldeak osatuko dira, eta horiekin kongresuari begirako urratsak eta elkar puntuak edo balandu beharko ditugu kongresuari begira. Zein litzateke zuen amezutako etorkizuna? Zer nahiko zenukete prozesu eta erronka kolektibo horren emaitza izatea? 2020an, atzo nintzen pixket ikusten, grabatu genuen solasaldi bat, Urreta biok, hor Miramar jauregian, eta hor, momenturen batean aipatzen dut Euskal Hezkuntza Sistema momentuz edo desideratun bat baizik etzela, baizik edo, ez dena guti, ez, utopia bat zeinek mugitzen gaituen hortara, ez, pausuak ematera. Nik erranen nuke gaur pentsatu nahi dut pausu bat hurbilago gaudela, hain zuzen ere, hasi garelako desberdinen artean, eta mugaz gaindi, eta honek guztiari solasten, eta nolabait ere, bertze zehaztapen maila bat ematen, ez? Noizbait singularrean jokatuko dugu Euskal Hezkuntza Sistema eta bakarra izanen da. Gaurko markotik ere, eta marko juridiko eta politikotik, hasi gaitezen eta hortan ari gara ez bertze zehaztapen maila baten erraten, eta zer nahi duta, nola lotzen gara eta zer elkarlan egin dezakegu eta zik eskaman komun dauzkagu. Beraz, ari diogu bertze zehaztapen bat ematen, hori noizbait singularrean jokatuko bada nolabait ere tresnak eta prozesuak eta abian jartzeko bertze une batean gaudela erranen nuke. Eta hori, ez dakit zer nahiko genuken edo ni personalki noizbait hori ikustea, ez? Eta ez badugu ikustera ez baginateke ailegatuko, jakin, ez? Zorik hor bidean gure bulkada eta gure alea ere paratu dugula. Bai, egin duzu, gibelera egin duzu beraz 2020ra, nik uste dut egun haietan bakarrik hasi ginela batzu dantzan, eta orain ikusten dugula, jende pila bat dugula, 100 jende dugula gurekin batera dantza egin nahi duena,
Beraz, hori aintzinera doa, eta amets bat izateko dan izango litzateke, hori ez, hemendik aintzina hezkuntzari buruz mintzatzen garenean, edozein xokotak, Euskarriko xokotatik izanik ere, gogoeta, Euskal Herri mailako gogoetara, edo erranez, nik hau egiten badu nire xokoan, zer eragin izan dezake bestean, edo zer lotura egin dezaket beste eskualdeetako jendeekin, hezkuntzari buruz, nolazbait ikuspegi hori hezkuntza munduan denek barnatu dezaten, eta lege bat egiten denean batean edo bestean, Euskal Herri osoa kontutan har dezaten.